Bueno, atxalde honen hori, Jesus. Garaikidetasunaren krisia deitzen da espazio hau, orain dela 2 urte hasi ginen honekin, eta asmoa zen zientzia batzuek batu eta hortaz krisialdiari buruz hitz egin, solastu, ikamika, eta orduan hau prestatu izan zen, alde batetik Bilbako psikoanalista, Javier Etxeberria filosofoa, eta ni neu koordinatzaile bezala. 2 urte daramazkigu hau egiten, eta hemendik pasa dire, jende pila, artistak, antropologoak, denetarik, jende ezaguna, eta hau izan da posible, Koldometxaren ezker, Patxi Presa eta hemengo lankideak ere lagundu dute, eta nahiko arrakasta izan du, gero streamingek grabatuta izaten da, eta ikusi daiteke YouTubeen. Pasa dire mendik, Javier Goma, Javier Etxeberria, Bruce Clark, Joseba Zulaika, Remedios Zafra, Dora Salazar, María Sunlanda, Gómez Pin, Alicia Puleo, Ambrosio Velasco, María Elorza, zinegilea, Santi Eraso eta Josu Zabaleta gaur itxi egiten du zikloa, eta jakin ezazuen honen Josuren kurrikuluma irakurringo dut, luzea baita. Filosofian lizentziatua, Oiartzungo Hautzaro ikastolako irakasle izan zen, Egin egunkariko erredakziokidea, Martuteneko itzultzaile eskolako irakaslea, 172 liburu itzuli eta argitaratu, jatorrizko hizkuntzak gaztelania, frantses, italiara, ingelesez, portugesez, katalan, gallego, latin eta euskera, bestelako itzulpenak, herri administrazioko itzulpenak, UNESCO-en aldizkaria 4 urtez, divulgazio testuak, telebistarako dokumentalak eta bar. Zenez aldizkariaren sortzailea eta zuzendaria 6 urte izan zen, Euskal itzultzailea, zuzentzaile eta interpreteen elkartearen eize, sortzaileetako kidea eta lehen 8 urteetan idazkari orokorra. Lur Hiztegi Enziklopediaren zuzendaria, Lur Entziklopedia tematikoaren zuzendaria bai, Nazioarteko Itzultzaileen Federazioaren barruan edadura txiki eta ertaineko batzordearen lehendakaria, Bigoko Unibertsitatearen Viceversa Revista Gallega de Traducción, aldizkariaren erredakzio batzordeko kidea, literatura itzulpeneko Euskadisaria 2007an, Guidemo Pasanten fantasiazko ipuinak itzulita. Literatura itzulpeeko Euskadisaria 2007an, Bufalinoren liburua Gaueko gezurrak. Espaniako itzultzaile baten obra osoaren saria, Premio Nacional a la Obra de un Traductor, Ministerio de Cultura, Madrid 2013. Ikusten duzuen bezala, sakona eta zabala da kurrikulumua. Nik uste dut, momentua dela, ja berak gaia aztertzeko, itzultzaile bezala, horri buruz jardungo gea, eta horrek ditun loturak beste zientziarekin, eta beste refleksio batzuek egingo ditu, eta guazen entzutea, eta gero azkenian, galderak edo norbaitek zeozer esateko, hemen dakazute, zuzenian. Josu, aurrera. Kurrikulunari dagokionez hori eta beste gauza asko danak bezala. Baina, gauza bat behar bada, itxura emango du, gauzak oso seguru eta esaten ditu dela, baina, hortan ni nahiko komediante hona naiz, eta danak, naiz eta itxura hori euki, denak galderak dira, edo galderaren baterako oinarriak. Osea, erantzunik ez daukat asko galdera baizik. Lehen da bizi, gaia pixka bat mugatzeko, da itzulpenaz hitz egin behar dut, eta itzulpena hizkuntza txikietan, edo edadura txikiko hizkuntzetan.
itzulpena izan bi hizkuntza desberdinetako hiztunen artean, hirugarren baten bitartez, mezuak ulertaraztea da. Eta literatura itzulpena hori bera, baina idazle baten obra bat beste hizkuntza bateko, gehienetan beste hizkuntza bateko, irakurle bati ulertarazteko ekintza, ez? Alegia, idazlea aldi berean, itzultzailea da aldi berean irakurle eta aldi berean idazle. Mezua hartzen duanarentzat idazle eta mezua ematen duenarentzat, alegia, obraren egilearentzat irakurle. Titulua da literaturaren itzulpena hizkuntza gutxituetara, hizkuntza hedadura txikiko hizkuntzetara. Eta gurea ere halakoxea da. Baina ez bakarrik hedadura txikiko hizkuntza, beste ezaugarri batzuk ere baditu. Geroago igual ikusiko du. Eta eraginari buruz, askok esan izan dute, esate baterako Pavese, Calvinok, Andu Lertxundik, askotan esan du, Blanca Urgelek, itzulpengintza beti giltzarri izan dela literatur hizkuntzaren eraikuntzan. Gure artean, euskarari dagokionez, itzulpen ahalegin asko eta handiak egin dira. Batzutan asmo literarioz, baina ez literarioz bakarrik. Eta ahalegin horietako batzuk, asmo hortarako, literatur hizkuntza bat bultzatzeko, eta hori dena huts egin dute, eta beste batzuk, ez. Ikusi beharko daia zergatik, gertatu den hori horrela, eta gaur ere hortan nahia. Ahalegin luzea eta luze pentsatua egiten ari geran hori. Eta ahalegin hori egiten dugun bitartean, alegia itzultzen nahi gehan bitartean, askotan horren goraberak ere pentsatu egiten ditugu. Egia esan behar baldin bada, nik uste dut gaur egun inoiz baino hobeto dagola euskal itzulpengintza, eta baita horri buruzko gogoeta ere. Hasten baldin bazate begiratzen literatura dexente dago idatzita horri buruz euskeraz. Nik nire iritziak azalduko ditut, eta, daudela hortxe bertan. Lanak ematen dituen tartean, haizea lanen eta nekatzen zera eta hori nazten zera bueltak ematen, nire zeharrai behin naiz egiten. Eta horrelakorik izan da, galdetzen diozu zeure buruari eta begiratzen duzu, eta azkenen nazten zera irakurtzen, eta gauza mordoa dago horri buruz, eta azkenen egiten duzu sintesi bat, edo nire kasuan sintesiak egitea oso zaila da. Ez daukat hortarako bururik. Behar bada ontaz jarduteko zenbait pixkat ikusteko historian zer gertatu den eta horrela, zenbait konzeptu ez dakit aldatu edo zabaldu edo egin behar diela iruditzen zait. Zate baterako, batetik ikusi behar da, guk daukagun itzulpen irudi hori eta itzultzailearen irudi hori orain gertatzen da. Itzultzaile bat pantalla baten aurrean, esaiozu erromatar bati. Ez zen horrela. Eta baldintza materialek ere baldintzatu egiten dute prozesu hori, ez. Eta gero baita ere, beste gauza bat, euki berdana da kontutan, itzulpenaren eredua bera. Itzulpena azkenean da mezu bat beste bati kontatzea, baina oso jartzen baldin badezu mutiko hilara bat edo neska mutiko hilara bat segidan eta bati esaten diozu mezu bat urrengoari pasatzeko urrengoari azkenengoa ze kontatzen dizun. Eta hori itzulpenean ere gertatzen da. Orduan, jatorrizko testuaren eta
itzulpenaren eta testu itzuliaren arteko egokitasun horri buruz ere era askotako irizpideak egon dira, gaur egun ere badaude, baina ez historian zehar izan diren aina, baina lehen itzulpena deitzen zioten gauza askori, gaur egun ez zaio itzulpena deitzen. Eta gero, momentuko kulturak eta momentuko kultura baliabideak ere baldintzatzen dute itzulpena eta itzulpen irizpideak eta egoera eta hori dana. Esate baterako, ahozkotasuna, literatura mendetan eta mendetan ahozkoa izan da. Ez zegoen idazkerarik, edo ez zegoen paperik, edo ez zegoen libururik. Gaur egun, gehien bat literatura esaten dugunean, liburuan pentsatzen ari gara, baina hori ez da horrela. Eta esate baterako pentsatu zer izan zitekeen itzulpen bat testuak ia idatzita bai, baina rolloan zeudenean. Eta esaiazun niri noiz esaten duen alako hitza. Hasi rollo askatzen eta benga, eta orduan, igual erromatarren garaian bazeukaten esklabu bat testu hori buruz ekina eta ematen zion teklari eta da botatzen zizun, baina bestela buruz jakin behar zenuen. Gero, beste gai bat kontuan hartu behar dana, ikusteko hori, da hizkuntza egoera eta alegia elebitasuna. Zenbaterainoko elebitasuna egon den garai bakoitzean eta zenbaterainoko diglosia edo nola funtzionatzen zuen egoera diglosikoak, zeitzulpenean askotan gertatzen da hori. Esate baterako, baldakizue gaur egun munduan bizigaren artean zenbat dauden elebidunak edo eleaniztunak? 65%. Errez esaten da. Zenbat eta hizkuntza txikiagoa, orduan da proporzio handiagoa. Eta esate baterako, estatu batuetan kalkulatzen da 20% edo dela elebidunak edo eleaniztunak. Gizartea zenbat dagoen bakanduta ere, begiratu inbarko litzake. Europan kalkulatzen da 75% edo elebidunak diela gutxienez. Beraz, hemen askotan egin izan da galdera, zertarako itzuli euskerara erderaz badagoena. Hori beste erabateko galdera izango litzake esate bateako Papua Nueva Ginean. Papua Ginea Berrian bizidie asko jota 17 milioi persona. 819 hizkuntza. Guztira. Eta gero, badaude beste albo galdera batzuk, honek niri bentsat eragiten dizkidana, esate baterako, hainbeste elebidunen artean nola irauten du elebidun horrek, ematen du elebidun batek irauteko egoera horrek atxikimendu handia behar diola bere ama hizkuntzari. Bestela utzingo luke eta hasiko ginak edanak ingles ez da horrela, baina ez da hori gertatzen. Zergatik ez da hori gertatzen. Nik ez dakit, baina ez da gertatzen, oraingoz behintzat. Eta gero zenbaterainoko diglosia dago. Alegia, hizkuntza erabilera desberdina, gaien arabera eta hori dana. Igual hemen gure artean ere diglosia ez da makala. Ikusi beharko litzake gure eremuan, esate bateko literaturan. Eta beste gai bat, ez daukaguna bat ere garbi, edo ni bentsat ez daukat garbi, da hizkuntz pertzepzioa. Alegia, euskaldun, fededun, elebakardunak, baten ziren mezetara, entzuten zuten Kyrie eleison, grekeraz, osana eta aleluia
hebraieraz, Gloria Patri Filio latinez, sermoia behar bada euskeraz edo kardaberazi galdetzen baldin bazaio euskera nahiko kaskarrean, eta hola bizi ziren. Orduan, ze pertzepzio zuten horri buruz? Ni kontatuko dizuet anekdota bat neuri gertatua. Ni Arantzazura joan nintzen ikastera 10 urtekin. Eta nik 10 urte nitunen nire aurreko anaia etorri zen Arantzazutik bakaziotan. Eta banekin latin ikasi behar nuela. Orduan galdetu nion ni Pedro, zer da latin hori? Hori ez tepa izangola letrak lekuz aldatzea edo lako zerbait. Esan zen, ez, hori dek beste hizkuntza badek, hori dek etxean nola iten dian euskeraz eta gero eskola jundaan erderaz eta hori beste erabateko diferentea eta bale, horrekin ja komenzitu nindun da, joan nintzen Arantzazura eta lehenengo egunean errosarioa eta aitagurea eta hori bazekiat, agur Maria eta hori bazekiat. Eta haintza aitari eta semea eta Espiritu Santuari eta, Dios, hausi latine? Gure etxen euskeraz Patri Filio zan ba? Orduan, nolakoa da hizkuntzaren pertzepzioa. Eta horiek asko gertatzen dira. Eta orduan, magiazko hitzak esate baterako zein hizkuntzatan daude. Abrakadabra. Zein hizkuntzatan dago hori. Orduan, eta gero baita ere zer hartzen da literaturatzat. Literatura zari gira hitz egiten, eta hiztegiak esaten du, literatura hitzaren bidezko adierazpenean, hitzaren bidezko adierazpenean, ahozkoan naiz idatzian, oinarritzen den artea. Orotarikoak esaten duri. Baina euskal literatura historiatan begiratzen baldin badezue, ze liburu sartzen dien, pila badaude dotrinak, otoiz liburuak, estetika liburuak, eta beste batzuk ere bai, sukaldaritzaz edo badago baten bat, eta holako gauzak, ez. Baina gaztelaniazko dizionario de ideas afines, behiratzen baldin badezue literatura, 500 gora hitz daude hitz horrekin lotuta, baina katezismo ez da agertzen. Eta gu sartzen dugu hori euskal literaturan. Baina ez nago bate seguru, hain zuzen, seguru nago kontrakoaz gaur egungo euskal literatura itzulia ez da sartzen gaur egungo euskal literaturan. Eta zenbat dago itzulia? 1900 arte itzulpen esplizituak dira euskaraz argitaratu ziren liburuen erdiak. Eta 1934 bitartean, esplizituak, itzulpen esplizituak, alegia itzulpentzat agertzen dienak eta ez imitazio, ez egokitzapen eta horrelako gauzak, 157. Orduan, galdera da, zer da gaur egun literatura, eta euskal literaturatzat hartzen dan horren barruan itzulpena. Normalean oso gutxi agertzen da. Eta gero, gaur egun, literaturatzat ja liburua baizik ez da hartzen. Historian zehar gauzak begiratzen baldin baditugu, zeka, ia ikusi nahi dugu zer gertatu zitzaien nahi. Bueno, txoin, liburu, ja juten hasi da. Bakit bizkorri bilo behar detela orduan eta ez da nire artea. Bueno, literaturaen oinarritzat normalean hartu izan dira iturburu nagusi bezala India, Txina, gurean Grezia batez ere. Greziak gainera kasi ukatu egiten zuan, itzultzen zuanik, gainantzeko hizkuntzak barbaroak ziren, baina gero hasten zea begiratzen eta ekialde hurbileko literaturetako eta mitoetako asko agertzen dira Grezian. Orduan, greziar literatura, utzi dezagun iturburu bezala, ze eragina izan zuen itzulpenak hartan, baino bai erromatarren literaturan eragina handia izan zuen.
Eta askotan ez dugu oso ondo irudikatzen zein zen Erromako egoera. Zuetako batzuk ezagutzen ditut, eta galdera badaukat. Esate bateako, badakizue Julio Cesarren hiltzaileen artean bere semetzat zeukan Bruto agertu zela, eta ikusi zuela eta zerbait esan zion. Badakizue zer esan zion? Inor gogoratzen da. Zu ere bai. Nere semea, o seme. Badakizue nola esan zion? Kaizi. Teknon, o teknon. Ez zion latinez esan. Gregoz esan zion. Erromatarrek gregoz hitz egiten zuten. Gehienek gregoz hitz egiten zuten. Batez ere elitekoak. Osea, garai hartan, momentu hortan, latina baia, Kristo baino 1000 bat urte lehenago edo hortxe hasiko zen hitz egiten, baino idazten eta gauzak publiko egiten eta horrela, nik uste dut lehenengoa izan zela itzulpen bat, eta Kristo baino 254 urte lehenago edo behar obligatorioa, baina irakasten zuten grekeraz eta latinez irakurtzen. Baina biak. Gehiena zen grekera eta itzuli zuten dena. Itzuli zituzten jainkoak, itzuli zuten edo egokitu, imitatu egiten zuten, eta, bueno, Zicerone berak, Livio Andronikoa izan zen lehenengo itzulpenak egin zituna, baina Ciceron berak itzuli zituen gauzak grekeratik, baina nola funtzionatzen zuen? Arek itzultzen zuen guk hemen bezala. Gaztelaniaz badakiten jendeari itzultzen diogu gaztelaniatik edo beste hizkuntzatatik, baina gaztelaniaz badagoena. Itxura danez, gehien bat zen iaia fardatzeko. Eta esate bateako, Tito Liviok eta esaten dute, grekera o latinera itzultzezkiotan jatorrizkoa baino hobeto idatzi behar dela. Bueno, de algo no suena. Hemen ere zenbat ez da horrelakoa gertatu. Orduan, egoera horretan baditugu paralelismoak. Eta gehien bat itxura danez lagun artean eta opari bezala eta egiten ziren itzulpen horiek. Geroago, desentez geroago, ia latina zan ejerzituan bai zan hizkuntza ofiziala. Baina bestela denetik zegoen. Eta geroago, ia momentu batean hasi zen latina zabaltzen eta latina izaten gehien erabiltzen zena. Baina hori etorri zen, Karakalak agindu zuenean, Erromatarren imperioko herritar libre ziren guztiak Erromako hiritar egin zituenean. Eta orduan hasi zen hartzen latinak, baina latin bulgarrak, herriko latinak. Baina Ciceronen garaian eta horietan ere latina zan iaia kodigo jaso bat eta herriko jendeak ez zuen ulertzen. Txura danez. Ciceronen sukaldariak ez zuen entenditzen. Latinez hitz egiten baldin bazion. Orduan, noiz arte iraun zuen herri latin horrek hizkuntza erabili bezala, etxura danez 4. mende bukaera 5. inguru horta arte. Gero ia hasi ziren banatzen hizkuntza gehiago eta horrela. Orduan, hurrengo beste irudi bat edo garai bat guk zer ikusia badaukaguna, izango litzateke, budismoa Txinan sartu zenean. Hor badaude sekulako itzultzaileak, ikaragarri idatzi zutenak, itzuli zutenak, eta oso bestelako baldintzatan. Esate baterako Kumarajiba, da bat
354 jaio eta 413an hila, edo Xuanzang, gero txagoan bi mendera etorri zena. Budismoaren zabalkundea Txinan, sartu zen Txina iparraldetik, sedaren bidetik sartu zen, eta hor moitu zen sekulako informazio pila bat. Inoiz, aukerari baldin badazue Mogaoko monasterioak ikusteko, hori Dun Juan ondoan dago, 1000. Urtean, nola Xionu jendea iristeko zala eta horrela, bildurtu zian eta kuarto bat, liburu pila bat zegoen kuarto bat estali zuten, itxi zuten, eta 1902an beste monje bat izan ura margotzen ez da eta paeta hori erori nintzen. Eta aurkitu zuten barruan zer zegoen. Milaka eta milaka eta milaka testu. Zeuden besteren artean munduan imprimatu zen lehendabiziko liburua. Zegoenan. Bueno, liburu hori zeuden txinoz, tibetanoz, sogdianoz, arabieraz, grekeraz eta latinez ere bat zeuden liburuakan. Beraz, esan nahi zuan, ze trafiko zebilen hor. Kumarajibak esate bateako hor ikasi zuen. Eta orduan, lehendabiziko budistak ziren kanpotarrak. Gero, poliki-poliki, ia hasi ziren haien seme-alabak bertan ikasiak eta Txinan bertan kaleko hizkuntza bazekitenak eta horrela. Garai hortarako ia txinera klasikoa oso hizkuntza mintzatutik oso urrundua zegoen. Eta kanpotik etorriak eta kalen ikasiko zuten. Eta hasi ziren testu budistak eta itzultzen, baina itxura danez, baina hasieran batez ere nahiko hitzez hitz eta horrela, eta gero ia 3. Mende hasieran edo enperadoreak eman zuen eman zuen dekretu bat zeakoak ere, etniakoak ere libre zutela budista egitea. Eta orduan horiek hasi ziren monasterioetan eta sartzen, eta garai hortan ia aldatu zen desente idazkera, ia bazekiten sartzen zirenak, bazekiten txineraz ondo, eta funtzionatzeko modua zen harrigarria. Ez zuten batek hartuta gu bezala itzultzen. Kumarajibak zeuzkan 1000 laguntzaile. 1000 esan nahi du, berak bazekien txineraz, bazeuzkan testuak, bera izatez etzan txinoa, kotangoa baizik, eta itzultzen zuen nolabeteko txinora eta horrela, eta gero zeuzkan kopistak eta zuzentzaileak eta editore lana egiten zioten, edizio lana egiten zioten. Eta izan behar zuen gainera entzuteko modukoa, eta horrela, eta orduan horregatik 1000 horien artean egiten zituzten ospakizunak, eta ia ondo hartzen ziren, eta hori dena, eta aldatuz joan ziren. Eta Xuanzanek oraindik hori gehiago ez. Orduan horrek, esate baterako, askoz ere antza handiagoa zeukan hizkuntza mintzatuarena lehendik bilen txino klasikoarena baino. Eta txinoaren idazkera bera desente aldatu zuen. Desente aldatu zuen, batetik neologismo mordo bat sartu zutelako, eta beste alde batetik hizkuntza mintzatutik hartutako gauza pila bat idatzian sartzen hasi zielako. Zate baterako, izen ordain reflexiboak, adibidez. Baina hori bezala beste pasiboaren erabilera eta horrela. Eta orduan pentsatu daiteke hori irakurtzen dezunean, pentsatu daiteke itzulpenaren universaletan, alegia itzulpenetako hizkuntza izaten dela, hizkuntza literatura, hizkuntza normala baino mugatuagoa eta holako gauzak, hor ere gertatzen dira. Orduan, urrengo pauso handia holako pixka bat pentsatu dezakeguna guretzat ere ereduak izan daitezkela, da greziar literatura arabieraz. Alegia, normalen jendeak ez daki, eta nik ez leku askotan argitaratuta ikusi, baina arabiarrak Mahomaren ondoren esate bateako Sirian eta sartu zirenean, konkistatu zutenean, hizkuntza ofiziala grekera zen.
10 urtez, grekera. Bazegon, hori baino pixka lentxio izan ziren problema batez ere Justinianoekin eta horrela jende askok, jakintsu askok alde egin zuten bai Bizantziotik eta bai kristautasun edo kristau ortodoxia batek agintzen zuen lekutik ja Arabia alderago, Edesara eta Ktesifontera eta ia alde egin zuten pixkat babesteko batez ere nestorianoek eta horrela ez, alde egin zuten. Orduan, momentu batean, omeiak ere hasi ziren itzultzen, gehien bat medikuntzako gauzak eta horrela, baina momentu batean Bagdad sortu zutenean, Al-Mamun kalifak, erabaki zuen hemen jakintza grekeraz dago, eta hori itzulin behar da. Esaten zuen ames bat izan zuela, Aristoteles agertu zitzaiola, eta Aristotelesen logika itzuli behar zala, oso importantea zala, kristauak konbentzitzeko eta beren predikuetan eta horrela. Eta hasi ziren itzultzen eta 200 urtean itzuli zuten ia grekera zegoen guztia. Itzuli zuten, gero hortik pasatu zen Europara, bai Espainian zehar eta bai geroago baita ere zuzenean. Hor, bi joera nagusi izan ziren, batetik bazeuden kristau siriakoak, oraindik ere badaudenak, melkitak eta horiek, oraindik ere badaudenak, horiek oso ohituta zeuden esegezira eta hitz egiten zuten grekeraz eta arameieraz. Arameiera oso arabieraren oso antzekoa, eta orduan erraztasuna bazuten, baino beraien premietarako nahikoa zen testu grekoa eduki eta ondoan ia hitzezitz harri batez ere jendeak ulertu zezakeelako gehien bat grekoa eta orduan grekoa ulertzen laguntzeko eta bien joera zen hitzezkoa. Geroago etorri zen Bagdadenia beste batzuk beste joera bat juduak izan ziren baita ere hor eragina izan zutenak itzultzaile juduak. Anekdota bezala esaten dute nola zen Itxakin Husein edo itzultzaile handietako bat kalifak agindu ziola bere itzulpenak urretan pagatuko zizkiola pixu berean, eta hori nasi zela paper lodiago eta letra handiago gini idazten. Baina, bueno, holakoak esaten dira. Hor betiko eztabaida dago, grekotik hitzez itzuli, ala itzulpen libreagoa eta pixka bat arabieraren eskakizunaren arabera. Baina ez zuten arabieratik bakarrik itzuli. Asko itzuli zuten baita ere persieratik eta sanskritotik. Asko itzuli zuten hor. Orduan, orduan, badaude geroago, horiek ikusi beharko da nola sartu ziren Erdi Aroan Europan, Europara nola etorri zen jakintza hori guztia, asko etorri zen Espainiaren bitartez, Espainiako bazegolako elite bat arabieraz ondo zekina eta baina Europarrek bialtzen zituzten itzultzaileak hori latinera itzultzeko. Eta orduan, grekeratik latinera itzuli zen asko arabieraren bitartez. Bat esate baterako leku bat oitakoa zegoen Iruña ondoan, Tarazona baita ere, baina Iruña ondoan ere bazegoen beste leku bat, estudio bat, hortan lan egin zuena eta agindua zeinak eman zuen Beneditarren buruak. Beneditarrak bihali zuten jendea itzultzera zeharaz. Geroago, ikusi beharko da Erdi Aroaren bukaeran, baina saltotxo bat eginez nahiko anekdotikoa dalako beste itzulpen ahalegin bat izan zen Espainiarrek Amerika konkistatu zutenean. Eta zergatik, erromatarren garaian grekoen eta egiptoarren artean egondako eztabaidak berriro agertzen dielako
esate bateko Frantziskotarren eta Domingotarren artean. Baina eztabaidak esan nahi du egurka. Bartolomé de las Casasek saiatu behar izan zuen, hori pixkat baketzeko edo horrela. Baina zergatik, esate bateko hitz batzuk ezin zitezkelako itzuli, Frantziskotarren arabera ezin zitezkelako itzuli hango hizkuntzetara. Nola deitu behar diozu jainkoari Dios ezpada. Eta orduan, uastekaz Dios hitza sartzen da, kaltxikelez Dios hitza sartzen da, ze beren jainkoakin ez nahasteko. Eztabaida hori bera egon zen mende pila bat lehenago Grekoen eta Egiptoaren artean eta Erromatarren artean ere bai. Eta esaten dute, gu badakigu jainkotasuna bat dela, baina hitzak ematen dizkiogu nahi dugun moduan. Eta ez da asko aldatzen, grekeraz esaten baldin bada modu batera, eta Zeus esaten baldin bada, eta bestean Apolo esaten baldin bada. Ez da askorik aldatzen. Orduan, hor badago garai hori ere. Eta horiek ere, zer itzultzen dute? Ja Trento pasata dago. Eta horiek ez dute Bibliarik itzultzen. Ez dute literaturarik itzultzen. Eta itzultzen dituzte dotrinak eta estetika liburuak. Eta horrela. Eta niri gogoratzen dit, gure artean ere ez da horrelako zerbait gertatu etzan. Behar bada agintaria berbera zelako. Orduan, hor badago beste garai bat, baina, nik uste luzatzen nahi naizela. Lasai ongia da. Bai. Beste bat luzeago zokiat, Zango iat. Ez ikusi beharko litzake, esateako erdiaroan latina berriro nola hasten den batez ere herri latin hori bihurtzen da zientzia eta jakintzako hizkuntza eta hortik itzultzen, hasten dira itzultzen, batez ere Italian hasieran, bolgarizare esaten dute. Eta hasten dira herri hizkuntzetara itzultzen eta orduan horrela iristen da. Latinera itzultzen, esate bateko badago ematen du momentu hortan gurutzaren ondoren eta gurutzaren garaian eta hori dana Mediterraneoa eten da dagoela. Nola relazionatzen da Italia arabierarekin? Badago anekdota bat, erakusten duena pixka bat zer zen mundu hori eta nola moitzen zen elite hori. Bazegoen liburu bat garai hortan, eta batez ere arabiaren artean oso famatua zena, Aristotelesen teologia. Eta hori argitaratu zen Bagdaden, eta horrela, eta garai hortan bazegoen Guillermo Merbekekoa, fraile sartu zen, ez da lehenago edo geroago, sartu zen, eta joan zen Konstantinoplara edo Bizantziora joan zen grekera ikastea. Eta han esan zioten zertako nahi ezo grekera, nahi itzultzeko eta horrela. Hortako nahi hori ikastea, zoaz Bagdadera eta han erakutsiko duzu hori ondo. Han itzultzen dute ondo. Eta alaxe joan zen Bagdadera eta ikasi zuen grekera eta arabiera eta erosi zituen liburu pila bat eta hori zan berriro Europara, hori itzultzeko, txinoek ere askotan iten zuten hori, Indiara joan eta erosi Joan Zangek uste, eta 7 asto bete zitula liburuz, horrek ere erosi zituen liburu batzuk eta etorri zen, eta zegoen Napolesen konbentu batean, eta konbentu hartan bazegoen potolo bat, gizon potolo bat, hain zuzen jantokian, mailan ueko bat egin behar izan zioten, horrela tripoa ansartzeko, Tomasito deitzen zioten, Tomasito Akinokoa. Eta Tomasito horrek, zeak Merbeke honek erakusten zion, itzultzen nahi zana, zearen Aristotelesen teologia hori, eta beste esaten zion, Aristotelesen teologia, nahiko lan. Eta, zu segita erakutsi, eta segitzen zuen, eta hori platonikoa da, hori ez da Aristotelesena, ez da, kiba, baizea.
Eta, bueno, beste baino jarraitu, eta azkenean bukatu zuan, eta esan zen beira, hori proklorena da. Hori da proklorena, Plotinoren jarraitzailea, Egiptokoa, arena da, seguru. Eta orduan argitaratu zuan, argitaratzeak esan nahi du, 2 erdi bat liburu kopia, argitaratu zuan, Platonen prokloren testu hori, latinez. Handik hilabetera, argitaratu zuten berriro Bagdaden. Eta ia ez zen Aristotelesena, ia proklorena zen. Nola liteke hilabete batean pasatzea Napolesetik Bagdadera. Bueno, Bagdaden argitaratzen ziren liburuak Alakemen liburutegian agertzen ziren bezala. Agente bat zeukan han, eta Alakemek Kordoban bere liburutegirako ekartzen zuan. Baten batek erosi zuan, seguru asko Konstantinoplan erosiko zuan, edo gaur egungo Estambulen, bazegon auzo veneziar bat, auzo genovatar bat, eta han erosiko zuan liburu hori, eramango zuan, eta ez talazeakoa, eta gaina arrazoia zergatik etzan Aristotelesena, proklorena jarriko dugu, eta arraze argitaratu zen. Zenedet, hori, movimentu horiek denak badaude. Eta, pixka saltatuko ditut gauza batzuk. Orduan, interesgarria da, Erdi Arokoa nola pasatu zen baita ere. Baina, Erdi Aroaren bukaeran oraindik egon zen errebindikazio bat latin klasikoa jartzeko zeatako jakintzako hizkuntza bezala, eta horrela, Erasmok berak proiektatu egin zuen horrelako proiektu bat, eta idatzi zuen horri buruz, eta horrela, baina azkenean etzan atera. Besteren artean, ia bultzatzen nahi zielako hizkuntza, herrietako hizkuntzak, Dante bera lehenago izan zen, Boccaccio ere bai, frantsesak hasita zeuden, eta gero batez ere erlijio gerrak, eta erlijio gerra guztiek ekarri izan dute itzulpen gerra bat. Ondoren, ikusi besteik ez dago, Lutero dala, baina Lutero bezala, Herbeheretan, Inglaterran, Frantzian, gerra biek izan dira, eta batez ere Biblia itzultzeko eta horrela ez. Orduan, hor iasten dira, horietan oinarrituta, eta gainera beste lehenagoko irizpidez, aparte beste irizpide batekin, esate bateako Lutero planteatzen du, eta esaten du, bere hizkuntzi iturbururik handiena dela bere ama. Bere amari galdetzen dizkiola, eta bere amak bezala itzuli behar direla, bere amaren hizkuntzan itzuli behar dela jendeak entenditzeko, egokitu egin behar da, aldan gutxiena, baina egokitu egin behar dela, eta joera horrek batez ere gero Frantzian hartuko du sekulako eragina, ze horrekin batera gertatzen da baita ere ikuspegi nazionalista bat. Gu bagera hoiek aina, eta azkenean aplikatzen dute Tito Libiok esaten zuena. Grekeratik latinera itzultzezkiotan, itzuli behar da grekeraz dagoena baino hobeto. Eta orduan, latinetik frantzesera itzultzen baldin badeu, frantzesez latinez dagoena baino hobeto. Eta orduan azten dira, edertzen, eta hori dana, gero etorriko da hortik, horren ondorioz, ia oraindik ere irauten du, Lebelsen Fidel, joera, alegia, zergatik esaten dute Lebelsen Fidel, iritzi hortan, emakume batek fidela izateko itxusia izan behar du, eta polita baldin bada ez da fidela. Orduan, gure artean, pixka bat gertatzen da, igual ez arrazoi berberengatik, baina Ertamerikan gertatzen den bezelatxu. Zer itzultzen da? Saio bat dago Biblia itzultzeko, baina geroztik gehien bat itzultzen dira liburu zerak, liburu mezaliburuak, otoiz liburuak, erlijio liburuak, eta horrelakoak idazten eta itzultzen edo egokitzen dira.
bestelako movimenturik izan zen, askotan esaten da, Bergarako seminarioa eta horrela. Baina Bergarako seminarioan erakusten dira latin, hizkuntza modernoak, humanidades, fisika, matematika, marrazkia, musika, eskrima, zaldi bilera, eta horrelako gauzak. Baina euskera ez da erakusten. Zergatik ez da erakusten? Seguru asko garai hartako burgesiak, eta gainera da, lehendabizi izan, seminario bezala edo jarria, ikastegi bezala jarria, baina seitun jartzen da seminario de nobles. Eta seguru asko garai hartako burgesiak oso bere aurrera bidea ikusten du monarkiarekin lotuta. Eta hartzen ditu Espainia guztiko nobleak hartzen ditu, eta hoiek egiten duten normalean karrera kortean edo ejerzituan eta horietan egiten dute, ez? Orduan, hor ez dago aurrera biderik, literaturari dagokionez, nik uste dut lehendabiziko aurrera bideak hasten dira edo zerbait egin nahia hasten da 19. mende bukaeran eta 20. hasieran, Azkue Etxeita eta Domingo Agirre eta Txomin Agirre eta jende honekin, ez, hasten dira gehien bat. Gerra aurrean ia badago movimentu askoz ere konsienteago bat planteatzen du, batez ere Aitzolek eta bultzatu zuten movimentu horrek euskaltzaleak eta sortu behar zela oinarri literario bat, euskal literatura bat izan zedin eta hori dana. Ez dakit nik eredurik onena aukeratu zuten, ze hasi ziren grekeratik eta latinetik, eta pixka bat erdiaroaren ondoren gertatzen den bezala, ura errepikatu nahian edo hasi ziren. Modernoagoak ere bai, literatura modernoan, eta esate bateako, horixe daukagu, asko famatzen zutena. Horixe gehiago egiten du euskerara egokitu eta euskaldun fededunentzat egokitu ere. Ze hor daukagu esate baterako itxumutila, itxumutilaren azkenengo kapitulua aldatu egin zuen, berak euskaldun fededunentzat egokitu zuen, eta ez euskerazkoa bakarri, bezik eta erderazkoa ere bai, ze parez pare agertzen ziren, eta orduan, erderazkoa ere falsifikatu egin zuen. Gerra ondoren, batez ere, 60 ingurutik aurrera hasten da movimentu belaunaldi berriarekin, gero hor, luzatu beharko genuke, itzultzaile eskolarekin, itzulpena unibertsitatean, eta hoiedanak, ez? Eta gero hoietatik sortu diren proiektuak, nik uste nahiko bideonean dijoazela, eta baina horiek ezagutzen dituzue, eta ez gea hoietan sartuko, ez? Gero ikusi beharko litzake zer egoeratan dagoen gaur egun, eta ze problema planteatzen zaizkigun, pixka bat aurreko hiek danak ikusita, eta, nik egoera, badago itzulpena euskerara, eta badago itzulpena euskeratik. Nik euskeratiko itzulpenaren egoera, ez dut askoik ezagutzen, badaude proiektuak, Etxepare, eta badaude, eta badaude baita ere iniziatiba ekimen pribatuak, eta hori dena. Batzutan badago beste efektu bat hor, eta iruditzen zait gure artean ere gertatzen dela, efektu bat beste leku batzutan ere gertatzen dana, ze itzulpenean beti gertatzen da, leku batean gertatzen dana, beste batean ere bai. Eta esate bateako Adelfatak Ilitok, entzute aukiko duzu, seguru asko, Adelfatak Ilitok esaten du, gaur egun arabieraz idazten duten idazleek, askoz ere gehiago saltzen dutela, arabieraz, beren obra, literatura, ospe handiko beste hizkuntza batera itzultzen baldin bada. Batez ere, frantsesera eta
eta inglesera, baina batez ere frantsesera itzultzen baldin bada, eta orduan gehiago saltzen dela. Hemen ez dakit horrelakori gertatzen den. Ni susma dut kaso batzutan baietz. Eta, bueno, nahiko normala da gainera, ze ematen du horrek konfiantza bat ematen dizula. Inglesera itzultzen baldin badute zerbait izango da. Eta orduan, irakurri dezagun. Iruditzen zait baita ere, iruditzen zaitez badakit, horietako itzulpen asko ez direla egiten euskeratik. Egiten dela gaztelaniatik edo frantsesetik egiten diela. Legia, gaztelaniatik itzultzen da, euskeratik gaztelaniara edo frantsesera, eta gero frantsesetik itzultzen da, bulgarora. Ez dago gaizki. Ez dago gaizki, ze bestaldetik gure arterakoa ere itzaigu gaizki iruditzen. Azkenean, itzulpen txarrena da existitzen ez dana. Existitzen baldin bada, hainbesten. Orduan, euskerara egiten dien itzulpenak, nik uste dut, lehendabiziko gauza esan behar dena, da, inoiz ez dela gaurraina itzuli, eta inoiz ez nire iritziako pixka jarraitzen ditut itzulpenak, eta inoiz ez gaur bezain ondo. Inoiz baino hobeto itzultzen dela. Begiratu beharko litzake, aber ze itzulpen irizpide dauzkagun. Horixeren jarrera hura, alegia moldatzea, euskerera moldatzea, nik uste du joan dela. Hori ez da gaur egun horrelakorik, ni behintzat ez dut askorik ikusten. Badago alor bat nik gutxi ezagutzen dudana eta baleike hor egotea. Aur literaturako itzulpenak. Baleike aur literaturako itzulpena, baina nik ez dut ezer esango, ze hori ez daukat. Baina esate bateako, beste zenbait lekutan, irizpide horiei dagokienez, nik uste dut gure aldean nahiko gaizki daudela. Oro har. Esan lehike esate bateako frantseserako itzulpena gurea baino okerrago dagola. Irizpidei buruz nik uste dut baietz. Oraindik ere, Lebelsen Fidel haiekin jarraitzen dute, ez erabat, baino desente. Kaso batzuk egon dira, beldurgarriak. Esate baterako, Milan Kundera, itzultzen, lehendabiziko itzulpenak, frantsesez, fama handi hartu zuten, eta horrela, haiketa momentu batean, Milan Kundera zegoen izketan Filkenraut filosofoarekin, eta esan zion baino ezu, zuk ze aldaketa egin dezu, ze lehen zinen oso loretsua, eta horrela zinen, eta oain, derrepente, danak endu dezu. Eta Kundera galdetzen dio, ni hola dana apainkeriaz betea? Bai. Azten da begiratzen, eta ezu, nik metafora hau ez te jarri, epiteto hau ez te jarri, konparazio hau ez te jarri. Baina, dena, harrituta. Eta hori zen, lehendabiziko itzultzaileak sartzen zitulako bere aldetik. Bere defensan esan zuan, asko maite zuela, asko estimatzen zuela Milan Kundera, eta gainera Milan Kunderaren argazkia erabiltzen zuela beti karteran. Baina horrek ez du salbatzen itzulpen bat. Beira, badaude, ematen du, esate bateako beste leku bat, inglesera. Inglesera segun eta nun. Esate bateako, zergatik insistitzen du hainbeste, benutik, jatorrizko testuari jarraitu behar zaiola, eta jatorrizko testuaren jatorrizko tasun hori nabarmendu behar dela itzulpenean. Itxura denez, estatu batuetan itzultzen da, pixka bat, horixeren modura. Nik ez dut asko jarraitu, baina kaso batzuk ezagutzen ditut, esate baterako begiratu nuen Lyudmila Petrushevskayaren itzulpen batzuk, Errusieratik, inglesezan
eren bat laburrago. Espainolera itzulita zeuden, eta ikusten zan ondo zeudela, eta gaina luzera ere antzekoa zen. Hasi nintzen begiratzen zer falta zen, parrafoak oso solik falta ziren, eta batez ere politikoki oso zuzena etzena, alegia Euskaldun Fededun horreta egokitzen etzena, hori dana kenduta zegoen. Eta Petruseskaia da, hain zuzen, batere konbentzioen, batere errespetorik ez duen idazle bat, ez? Orduan, pixka bat jarraitzen dute, leku askotan oraindik jarratzen dute Plinio Zaharraren gomendioaiekin. Latinez egon deila, zehaz baino, grekeraz baino, hobeto. Nik uste dut, gaur egun gure artean alderdi hortatik, igual egongo dira hizkuntza arazoak eta holako gauzak, baina alderdi hortatik nahiko itzulpen orekatua dela. Ze egoeratan dagoen itzultzailea gaur egun. Uste dut, gaur gauzak aldatu dela mundu guztian, gaur jartzen gera Euskaldun bat jartzen da, edo jartzen da tibetano bat, edo New York erdian biziren ingles hiztun bat jartzen da pantailaren aurrean, eta baliabide berberak ditu, edozein hizkuntzatatik itzultzeko, gu bezalakoak igual ditu. Badauka, itzulpen on bat egiteko behar den informazio gehiena bere esku dauka. Baditu hiztegiak, baditu korpusak, baditu idazleari buruz eta haren idazkerari eta obra bati buruzko gauza pila bat. Hizkuntza gehienetan falta da, hori nire esperientzia mentzat oso gutxitan aurkitu dut, testu jakin baten idazkerari buruzko informazioa. Honek nola idazten du. Eta hortarako baliabiderik egokiena normalean izaten dira beste itzultzaile batzuk, o beste itzulpen batzuk, beste hizkuntza batzuetarako itzulpen batzuk begiratzea, hori egin daiteke, badago metodologia hortarako, guk ere badaukagu metodologia hortarako, eta ikusi ze arazo izan diren. Niko haintxe bertan itzuli dut zearen Dostoievskiren liburutxo bat, eta problema handiak neuzkan, eta begiratu behar izan ditut, gauza batzuk konpontzeko 24 itzulpen, desberdin. Italieraz, frantsesez, inglesez, portugesez eta gaztelaniaz. 24. Talare gauza batzuk inez naiz aklaratu. Baina ez dut aurkitu ezer, Dostoievskiren idazteko moduari buruz, eta testu horren idazteko modu, horren analisi bat. Iten dira normalen analisi generalak, eta horrek ez du ematen nahiko informazio itzultzeko. Zeuk egin behar duzu, eta erabili behar dituzu, beste baliabide batzuk. Badago egitea idazle baten, esate baterako, askotan idazle batek, batez ere narratiba eta denean, eukitzen ditu, ez dakit nahita edo nahi gabe, zuin batzuk bezala. Egoten dia hitz batzuk edo esamolde batzuk edo testuan zehar errepikatzen dienak eta esaten duzu hau zergatik. Esate baterako, ez dakit itzuli nuenean Buzatiren zean Tartaliarren basamortua, egin nuen horrelako azterketa eta honek ze eratako gauza ditu, eta, Ankonk programa bat erabiliz egin nuen, eta ikusi nuen, zenbateko garrantzia zuten liburu horretan denporazko adverbioek. Ez dakit bera konturatuko zen, baina gero fijatzen zeanean gauza nahiko nabarmena zen. Alegia hori esateko ze baliapide eta ditugun, berdin dio bengalierara itzultzen ari baldin bazera, baliapide horiek balio dute. Gerozta hizkuntza gehiagotatik itzultzen da zuzenean euskerara, baita ere zuzenean gehi beste itzulpen batzun laguntzaz, edo baita ere zehar bidez, eta zehatik ez. Baina dauka jarrita dena maiuskulaz. Baina, literatura
obra literario bat den zikloa da norbaitek sortzen du eta norbaitek irakurtzen du. Sorreran behar badaude problemak. Ze sorreran parte bat, zuk irakurritakotik oinarritzen zea, irakurritako hortan oinarritzen zea, edo hortik datorkizu inspirazioa, mundu bat badago, baina mundu hori hizkuntza batzutan dago. Edo batean, edo gehiagotan. Eta horrek baldintzatzen du. Baina batez ere baldintzatzen du irakurketa. Alegia, zikloaren bukaeran irakurketa dago, eta ez da irakurtzen begiekin eta are gutxiago betaurrekoekin. Irakurtzen da memoria literarioarekin. Zate bateako, ez dakitea, bukatu berret. Adibide txar bat jartzeko. Mandezagun, testu batean, testu literario batean, badagoela arropuz baten deskrizio bat. Ez? Irakurtzen duzu. Eta jartzen du, gogoratu dalako edo, egoak ebaki banizkio, baino atxerik gabe. Esan behar detenean, ez dut esaten egoak ebaki banizkio, esango nuke egoak ebaki banizkio, baina hortarako gogoratu naiz ia beste literatura obra labur batekin nahi baldin badezu, baina gogoratu naiz eta hori ekarri di burura. Eta hori da testu zati horren aberastasunetako bat. Eta hori bezala irakurtzen duzun guztian. Alegia, literatura obra testuartekotasun batean, osea, intertextualidad, hortan, testuartekotasun batean sortu eta irakurtzen da. Eta oihartzun hoiek guztiak hizkuntza batek baldintzatuta iristen zaizkigu. Orduan, behar bada, ikusi beharko genuke haber, zea hori gure testu masa hori, literatura masa hori, zenbateraino daukagun, ze gutxi baldin badaukagu, hortan bai bereizten diela edadura handiko hizkuntzak eta edadura txikiko hizkuntzak. Askoz ere literatura txikiagoa dute beren hizkuntzan. Eta behar bada hortara jo beharko genuke. Eta horrek ematen digu ez hori bakarrik. Horrek ematen digu nolabait literaturtasuna, euskal itzulpenari buruz esaten da testu zailak egiten dituzte. Eta ez bakarrik testu zailak. Baizik eta nik gogoan dut, behin, autoan kotxean gidari nindoala eta irratia jarrita, Radio Popular, zan ordun, eta itzultzaile elkartea ari zen, eta proiektua argitaratu zuen, literatura universalarena. Eta zerak, nonbait irratiak edo, deitu zien, euskal hiru idazle nahiko ezaguni. Ez dut izenak esango, baina hiru idazle nahiko ezagun. Batzuk bizi dira oraindik. Eta esaten zuten, nahiago zutela, danak jatorrizko hizkuntzan irakurri literatura. Itzultzaile eskolara joan nintzen, eta Xabier Mendiguren galdetu nion, errusieraz konversazioa nola astendek? Goizen baldin bada hola. Eta galdetu nion, ikasi nituen esaldi batzuk, eta horietako bat urrengoan topatu nuanean, hasi nintzen errusieraz, begiratu zidan marziano bat banintz bezala, ezkeren esan nion, baino, ikeste bat Tolstoi errusieraz irakurtzen. Zer zen harentzat jatorrizkoa? Jatorrizkoa zen gaztelaniazkoa. Zerdurako neu ere konturatuta nengoen italianotik itzulitako zenbait liburu nahiago nitula neuk erderaz irakurri italianoz baino. Askoz ere gauza gehiago gogoratzen zidatelako, askoz ere oihartzun gehiago harrapatzen duelako. Beraz, ekintza literarioa handiagoa
Alegia, ekintza literarioa bukatzen da irakurtzean, ekintza literarioa aberatsagoa zala neuretzat gaztelaniaz irakurrita, euskeraz irakurrita baino. Neuk itzulia. Testu hura garai hartan jartzen zidaten niri morsez idatzita eta errezitatu ingo nuke. Buruz nekideako, baino hala ere. Hala ere. Orduan, gauzea edana kontuan hartu behar dira, eta nik uste dut, badaukagula responsabilidadea, guk edo, daukanak, masa literario bat sortzeko, eta masa literario hori zabaltzeko. Badaude instituzioak hortarako. Gobernu batzetik hasita, eta irakaskuntza, eta hori dana. Gaur egun oraindik euskal irakaskuntzan, literatura banatzen da, bi edo hiru alorretan, banatzen da lengua literatura, eta hor sartzen da Antonio Machado eta Tolstoi, eta gero euskera, eta itzulpena ez da inor sartzen. Euskal itzulpena ez da literaturan sartzen. Eta esan behar da, eta lortu behar da, burutan sartzea euskal literatura dela, euskeraz dagoen literatura. Ondo egin da baldin badago. Eta zer itzuli? Nik irizpide ekonomiko bat erabiltzen dut. Hortarako. Hontan esperientzia danak eukiko ezue. Zuk baldin baduzkezu zure hipotekak eta zorrak banku batekin, malo. Pobre seguru. Arek lepotik helduta zuzka. Baldin badukezu banku mordoska batekin, munduko banku guztiekin baldin baduzkezu zorrak, orduan estatua ere laguntzea etorriko zaizu zorra pagatzeko. Guk hizkuntza batetik itzultzen baldin badeu, provinzianoak izango dira. Con C. Alegia, gaztelaniatik itzultzen nahitu guko gehalako. Edo behar bada inglesetik momentu batean. Baina hizkuntza askotatik eta literatura askotatik itzultzen baldin badegu, zehar bidez bada ere, orduan ia pixka eta aberatsagoak izango dira, eta autonomoagoak batez ere gure literaturan. Oso ongi. Orain nahi duenak egin beza galdera bat, baina aurretik pixkat Bilma izan da buru ziklo honetan, eta seguramente nahiko du galder bat egin, naizta euskaraz ez jakin, Erderaz badakit, Erderaz badakit, bai. Bueno, muchísimas gracias, Josu Zabaleta. Es tan impresionante tu erudición como tu reflexión sobre el lenguaje y la lengua. Y en ese sentido tenemos intereses comunes, porque desde el psicoanálisis es una reflexión constante, no solamente como la realidad de los seres hablantes, de los seres humanos como hablantes, sino también de la realidad de cada uno respecto a su propia existencia y a su propio inconsciente, porque Freud, la primera definición que dio sobre el sueño es que está escrito en un lenguaje parecido al jeroglífico, es decir, en una lengua incomprensible, y por eso hace falta descifrarlo, y no faltaron personas que se dedicaron a intentar descifrar los sueños desde que el mundo existe. La diferencia es que Freud inventó una manera de traducir los sueños, por ejemplo, voy a decir los sueños, pero es más, evidentemente, de traducir las formaciones del inconsciente en la lengua del soñante. Y es cuando él dice, ¿cuál fue mi acierto en este sentido? Dice, lo único que yo creo que me permitió descubrir el sentido de los sueños y cómo llegar a descifrarlos fue mi coraje moral.
porque el sueño deforma los contenidos para preservar el dormir. Por eso lo definió como el guardián del dormir. Soñamos para no despertar. Y cuando el contenido del sueño va en un sentido peligroso, digamos, se acerca a una zona peligrosa de la subjetividad, el sujeto se despierta, se angustia y se despierta. Y hay personas que no pueden dormir, literalmente, no pueden descansar. Entonces, la importancia de la traducción en el campo del psicoanálisis es enorme, como digo, como la traducción de las propias formaciones del inconsciente, que digo el sueño, pero bueno, también puede ser el síntoma, ¿no? O sea, cómo entender lo que a uno le pasa y parece ajeno a uno mismo, etcétera, ¿no? Entonces, toda, digamos, la labor psicoanalítica es una labor de traducción. Y yo te quería, me acuerdo que cuando te conocí, la primera cosa que te comenté era lo que había ocurrido con la traducción de Freud. Es decir, hubo una distorsión total en la concepción misma del ser, del inconsciente, al traducir el concepto de pulsión, que es Trieb en alemán, lo tradujeron por instinto. Y la traducción al español, que es excelente porque es hecha por un poeta, pecó de ese mismo error, porque a partir de ahí hay toda una ideología en juego. Entonces, la traducción es tan importante que una traducción mal hecha puede condicionar la incomprensión o la distorsión de una obra. No, en lo que es, me refiero ahora a la de Freud, pero seguramente tú conocerás otros casos en donde, bueno, el de Kundera que has mencionado es impactante, ¿no? Pero bueno, Kundera puede ser, la traducción en literatura creo que es un campo específico, ¿no? Te pregunto. Es muy distinto de la traducción en el ensayo. Entonces, yo cuando te conocí, una de las cosas que me impresionó también fue la manera en que tú trabajas. Porque tú trabajas con una manera que, salvando las distancias, en psicoanálisis se dice práctica à plusieurs, práctica entre varios. Y entonces yo me sorprendí muchísimo cuando tú me comentaste que tú trabajas así, con otros traductores. Uno podría pensar que el traductor está solo con su trabajo y su texto, y sin embargo tú haces de la traducción una labor colectiva. Y quería preguntarte más sobre esto, es decir, ¿qué es lo que ha generado esa manera tuya tan particular de trabajar? No lo hace todo el mundo. Y por otra parte, tú has planteado una cantidad enorme de cosas, de cuestiones para reflexionar y para poder avanzar, pero hay una que me interesa muy especialmente, que es evidentemente tu contribución al enriquecimiento y al mantenimiento del euskera es fundamental. Y ha habido también una decisión política, pero también hay una decisión personal en juego, muy, muy importante, en el que dedicas tu vida, digamos, a la tarea de traducir al euskera, es decir, de enriquecer la lengua, porque la traducción enriquece, tú decías, te preguntabas, ¿es el interés por el otro? Evidentemente, no hay mayor interés por la alteridad, por el otro, que la traducción de otras lenguas, el compartir otros mundos, el compartir otras maneras de interpretar el mundo. Porque tú dices, y es claro, leer es traducir, traducir es interpretar, y luego compartir traducciones y compartir textos de otras lenguas es ampliar nuestro mundo, ampliarlo y compartirlo, es decir, hacerlo más grande y hacer crecer la conversación.
Ahora, el problema actual, digo porque estoy muy en contacto, tú lo sabes, con la realidad de Francia. Empezaron a hacer test de la cantidad, no me acuerdo exactamente, por eso no voy a decir la cantidad exacta, de la cantidad de términos, de vocablos que manejaban los niños antes de la existencia de los ordenadores, sobre todo de las redes sociales. Y empezaron a alarmarse ante la pérdida impactante de la riqueza de la lengua. Estamos hablando de las lenguas que se hablan, ¿no? Son las lenguas vivas. Es decir, que la vida de la lengua depende que la hablemos, porque de los toquecitos que le vamos dando, con chistes, con poesía, con invenciones, así se va creciendo y se va complejizando y sigue viva. Bueno, el efecto de las nuevas tecnologías, y en concreto ahora ya de la próxima instalación cotidiana de la inteligencia artificial, ¿qué piensas tú sobre eso? Porque la alarma ha saltado al punto que quieren impedir que los niños manejen los ordenadores y los móviles y redes sociales hasta una determinada edad. Yo pongo una interrogación muy grande respecto a la prohibición de algo que ya, de un placer al que ya se tuvo acceso de esta manera. Bueno, habrá una ley seca, no sé, pero ¿qué piensas tú de esta realidad a la que estamos asistiendo? Es decir, tú, que has dedicado tu vida a mantener una lengua viva y lo sigues haciendo, ¿qué pasa con este otro fenómeno? Que en lugar de favorecer, de enriquecer, de ampliar, reduce la capacidad expresiva de los niños y los adolescentes al punto que se ha convertido en un problema para los maestros de primera magnitud. Es decir, no saben redactar, no tienen vocabulario. He hablado con profesores que están alarmados ante estos síntomas. Entonces, ¿qué piensas tú respecto a esto y cómo podríamos paliar un poco este tipo de dificultades, de malestares en la civilización o de crisis en la contemporaneidad? Gracias. Comenzando por el final, yo creo que hay bastante razón para prohibir a los niños que utilicen el teléfono y eso, porque los abuelos no podemos competir con ellos. O sea, es que se van inmediatamente al teléfono. Pero bueno, aparte de eso, a ver, comenzando desde el principio, mira, los disparates. Hay algunos disparates que han dado mucho que hablar en la historia de la humanidad. Por ejemplo, todos sabemos lo que le cuesta a un rico entrar en el reino de los cielos, más que a un camello entrar por el ojo de una aguja. Pues resulta que no hay tal camello. Debía ser una maroma para atar barcos, y es una mala traducción. Los ortodoxos no han tenido ese problema. Pero hay otro problema mucho mayor que todavía colea. ¿De dónde nació la mujer? De la costilla del hombre, ¿no? Pues al parecer no. Nació de una mala traducción porque debió de nacer por una palabra sumeria y de las lenguas relacionadas con el sumerio, que debe significar el principio de la vida. Por ejemplo. Entonces, había eso como anécdotas, pero que son significativas. Sobre cómo veo yo la situación ahora y qué es lo que se puede hacer, no sé muy bien. O sea, tengo muy poca experiencia en ese ámbito, tengo alguna pequeña experiencia en la familia y tal, pero nada más. O sea, he conseguido que una nieta de 6 años comience a escribirme cuentos en un libro. O sea, pero bueno, y se puede conseguir, pero nada más. Sí, no, o sea, le di un libro que me había regalado la Asociación de Traductores, un cuaderno en blanco en forma de libro, eta idatziko diazu zea tipui bat, eta hombre, luego me viene de allí a una semana diciendo, Aiona, bakizu gauza bat,
Ya sabes una cosa, es que yo escribo muy despacio. Y casi lo mejor es que yo te cuente a ti y tú lo escribes. Entonces, era casi un test de inteligencia. Y me ganó, claro. Pero, y luego había algún otro... Pues es la imaginación, o sea, echar la imaginación a la cosa, no es más. Pero, a ver, yo muchas veces me pregunto en la traducción, a ver, ¿por qué yo me he ido a estudiar ruso? A ver, ¿qué es lo que tiene el ruso para mí? Y creo que, no sé si es... O sea, luego te das razones muy lógicas y muy fundamentales, también incluso. Creo que, y es verdad, creo que es importante, y yo me he planteado en mi vida que un traductor, sobre todo un traductor de literatura, cada 10 años tiene que ponerse a aprender una lengua, aunque no la aprenda. Pero ponerse a aprender una lengua. ¿Por qué? Porque si no establece correspondencias automáticas y las repite. O sea, las interioriza y las repite. Y desde entonces, desde luego, siempre será veraz. ¿Por qué? Porque ya se ha hecho la correspondencia automatizada y hasta siempre saldrá veraz. Entonces, para romper eso, por ejemplo, pues resulta que nosotros tenemos 3 deícticos, este, ese, aquel. En japonés tienen 6. Tienen este, ese, aquel, y luego tienen lo que acabo de decir, lo que dije ayer y lo que dije hace tiempo. O sea, los anafóricos por distancia. En castellano el deíctico sirve como anafórico. O sea, dicho esto, continúo así. ¿Y eso cómo se dice en euskera? Hau esan da nola jarraitu zuen? Y no será hori esan da. Lo que acabo de decir no será hori, que en castellano es esto. Y en euskera no será eso. Por lo menos te lo planteas. Por lo menos te lo planteas. Y entonces vas haciendo esa distancia respecto al texto para poder analizarlo mejor. Es que a lo mejor hay muchos deícticos dentro del verbo en euskera. Eso me di cuenta, por ejemplo, en una serie de traducciones que se hicieron antes de la guerra de un capítulo del Quijote, donde dice que es una pena que tan gran caballero no tuviera un escribano que recogiera sus aventuras en un libro. Dices, ¿las aventuras de quién? ¿Las del escribano, sus aventuras, o las del Quijote? Y en euskera hay 2. Para eso es bere y haren. Pero ¿cómo se dice su madre no ha muerto? Su madre está viva, de cualquiera. Bere ama bizida y ama bizidu. O sea que él vive a su madre. Entonces el du, él lo vive, en realidad es un anafórico, es un posesivo. Y en la traducción aquella, pues podría ser bere egiten diak liburu baten bilduko zizkion. Y entonces sí queda claro. Y cosas de esas que ya no hay correspondencia de castellano y tal, pero que tú vas descubriendo cuando vas viendo problemas. Porque si no, ni te das cuenta. Incluso, o sea, de tu propio lenguaje, muchas veces, y yo creo que para un traductor es importante hacerlo, los descubres en otros dialectos. En otros dialectos que no son el tuyo o que creías que no eran el tuyo, que no eran parte del tuyo. Y así, a mí me da... Yo creía que el labortano, cuando era chaval, pues creía que el labortano, yo había descubierto el labortano, hasta que le oigo a mi padre verbos en labortano. Y digo, Dios, ¿y esto qué es? Pero es que luego lees a Iztueta y Iztueta te dice que en tal pueblo hay no sé cuántas fuentes y tal, y hay incluso estos sitios donde ves unas gotitas,
urnearrak ere bai. Oye, qué bonito, urnearrak. Y de allí a un mes te das cuenta que yo le pregunté al marido de una sobrina mía, le pregunté, oye, en Bríncola, ¿qué? ¿Os habéis quedado sin esto, sin truchas? Y me dice, Bríncolan, amorraiek urnearretan ebai. Anda Dios. Y este seguro que no se ha leído a Eztueta. Pero es una suposición que no se lo ha leído. Hasta que mi hermano, el anterior, no el anterior, sino dos anteriores, porque claro, nosotros somos muchos, dos anteriores me dice, beko errebueltan, nola izaten da beti urnearra. Oye, que se dice en mi casa. Mi hermano, que desde que tiene 7 años no ha leído un libro, o sea, y me lo dice, ¿no? Y giros de esos que descubres tú en el Suletino. Y dices, oye, el Suletino, la parábola del sembrador, por ejemplo, que se me van ocurriendo, pero la parábola del sembrador que luego Jesucristo la explica, y que la palabra, la buena palabra, la buena semilla es la palabra que dice Dios y el fiel la recoge en su alma o en su corazón y tal, y en euskera dice, lurruñan ereña da, nola ere jainkoak erraiten baitu bere hitza eta fidela bere baitan hartzen, y dices, anda Dios, esto es suletino y tal, hasta que te das cuenta que el relativo ese, nola ere jainkoak erraiten baitu hitza, es la que dice Dios, y dice, si es la que utiliza mi hermano, beko errebueltan nola egoten dan beti urnearra, si la uso mi hermano. Y no sé, pues el Kempis de Pubró comienza diciendo norrere baitarrait ez tabila ilumpian. O sea, dices, norrere baitarrait. O sea, joder, estos labortanos, además ya antiguos, lo que escriben, hasta que te das cuenta, dice, mutiko horrek, zer esaten diozun egingo izu, cualquier cosa que le digas, cerrere esaten diozu, es lo mismo. Si eso se utiliza en casa y tú no percibes eso hasta que percibes en otro, en un contexto en el que te cuesta un poco. Es entonces cuando lo percibes. Y ese trabajo se puede programar. Y ese trabajo hay que programarlo antes de cada una de las traducciones. Tienes que hacer una ascética del lenguaje para poder descubrir y que esté presente y que te venga como a un versolari le vienen los versos. Bueno, yo eso cómo le vienen no sé, porque yo nunca he tenido esa experiencia. Baina hori, bueno, bestelako ibaldin badago. Gauz bat, bueno, al final de todo esto, la traducción es necesaria, pero para que haya traducciones, para que se divulgue textos, hace falta lectores. Cualquier sociedad que se plantee una política cultural que diga, bueno, vamos a potenciar el euskera a través de las traducciones, de la escritura literaria, además y tal, necesita una inyección, necesita una voluntad y necesita que esa sociedad, aunque seamos 4 gatos, bueno, tenga una sed de saber, vaya leyendo, se compre un libro en vez de un pinchopote y tal, pero claro, eso va muy lento. Sí, pero los vascos que no leen, bueno, el lector vasco primero es un lector diglósico. Es un lector que lee casi siempre en castellano, en francés o en otra lengua y luego de vez va horixe, bai. Hori da, hori da. Bai, ya te contaré luego. Euskal irakurle diglosiko bada. Zergatik irakurtzen du gehien bat beste hizkuntza batean, eta gero euskeraz pixka bat. Pixka bat, eta entenditzen du alduana. Orduan, hori da egoera. Eta hori sortu daiteke, bi gauza behar dira. Osea, irakurketa, esate bateko literatura irakurketan, irakurtzeko baliabidea memoria literarioa baldin bada,
zer memorizatu eduki behar dugu. Beraz, hori provokatu daiteke. Sortu daiteke. Eta gero bultzatu egin behar da. Bultzatzen dien gauza guztiak ez dira lortzen. Esate baterako, bultzatzen da, jendea futbol partiduetara joatea eta ez dute lortu ni juteik. Baina bestetara ere berdin egin daiteke. Bultza daiteke, baina esate baterako garai batean, nola zan, Asier Etxeberriak bazeukan programa bat literaturaz, telebistan eta horrela, arrezkero baten bat ikusi duzu? Ez. Hori zen, nik. Azken finean... Hori gauzak, zehatu iten, programatu daitezke, helburu bat hartu daiteke, eta jar daitezke baliapideak helburu hortara iristeko. Eta batzuk, esate baterako horiek, esate baterako, literatura gehiago sortu eta literatur zaletasun gehiago sortu irakasleen artean. Batez ere. Ze orain dela gutxi, oraindik telebistan, zea bati, olako handeriño bati edo bate galdetu zion, ia zer egin daitekeen irakurketa ikasleak irakurtzera bultzatzeko eta auta bestea. Eta irakasle hori hasi zan teorizatzen horri buruz eta horrela, eta nire artean esaten nuen asko zer gauza errazagoa da, irakurri. Zeuk irakurri. Antzemango zaizu, eta antzemango zaizu ez bakarrik irakurtzen dezula. Antzemango zaizu irakurtzen ondo pasatzen dezula. Eta ondo irakurtzen gozatzen baldin badezu, seguru asko baten batek esango du, ez te gauza txarra izango hori gertatzen baldin bazaio horri. Hori baina euskara... Ez dala oso sakontasun handiko gogoeta. Euskaraz badide karrera batzuk, eta jendeak ikasten dik hori, baina ikasleak behar du irakurri, eta hasiko da igual Sabaterrekin, baina bukatu behar du Kantekin. Gauza serioak, eta horren itzulpenak behar dira. Hori garbi dago. Itzulpena behar direla... Zu nahi badezu jakinduri hori gainditu eta pixkanaka gehiago joan, behar dituzu tekstoak ire hizkuntzan. Ik aukeratu duen hizkuntzan ikasteko. Badaukat hori baino zalantza gordinagoa eta niretzat behintzat mingarriagoa izan dena. Esate bateko, Andu Lertxundi daukagu, idazle bat, itzulpenari buruz asko idazten duena eta zentzu handikin. Iristen dan lekuraino. Andu Lertxundik askotan esaten du berak idazlei gomendatzen diela itzultzeko. Idazle berriei batez ere gomendatzen diela, aholkatzen diela itzultzeko. Eta zergatik, eta itzultzaile batek jatorrizko testua daukala aurrean eta ezin dio ihes egin, testu horrek daukan konplexutasunari. Orduan, ikasi behar du konplexutasun hori adierazten. Alegia, aurrean aurkitu du diskurso, konplexutasun handiko diskurso bat, eta diskurso hori eman behar du euskeraz. Eta aldi berean daukagu mundu bat esaten duena euskera itzulia zaila dela, eta gaina ez du bultzatzen horren irakurketa eta hori dena. Zer gertatuko litzake euskal irakurleak hasiko balira itzulpena irakurtzen? Bate baino gehiago kursiloren bateia joan beharko luke diskurso konplexu hori nola lortu jakiteko. Eta beste alde batetik ez hori bakarrik, ze diskurso konplexua ez da sintasi konplexua. Beste kontu bat. Azorinek ere sintasia ez dauka konplexua, baina diskurso konplexua dauka. Kontuak nola lotzen diran. Eta orduan, behar bada, beharko genuke, eta itzulpenak ekar dezake hori, sintasi errezakin edo sintasi konplexuarekin, ekar dezake diskursoaren konplexutasun hori euskerara. Eta nik uste dut ekartzen duela. Gaur egun, zuk irakurtzen dituzu itzulpen asko, eta hemen nahi naiz ni ikusten itzultzaile batzuk,
baten bati zorionak eta danak eman izkion garai batean, eta horretxegatik, hain zuzen, ikusten delako jatorrizkoaren konplexutasuna ekarri duela eta irakurtzeko moduan. Beraz, hori behar dugu, baina hori zorrarazi daiteke. Eta nik horri ikusten du problema. Ikusten du problema batez ere, programa eta politika problema dela. Nire itziako, ez dakit? Anekdota xume bada, baina duela urte batzuk, bai, urte batzuk izango dira junintzala elkarrea dendara, Sapiens, Harari, Sapiens liburua erostea, eta esfuerzoa eginez, euskerazko alea hartu nun, esan nahi dut, kostaite zaitela gehiago euskeraz irakurtzea erderaz baino, halako testua, eta hala eta ere euskerazko alea hartu nuen. Eta balio zuen gutxi gora bera 10 euro gutxi, gehiago. Erderazko bertsoa eta euskerazko bertsoaren artean 10 euroko aldea gutxi gora bera bazan. Garestiagoa euskerazkoak. Eta gaizki iruditu zitzaidan. Eta gero irakurtzen, ondo pasatu nun eta merezi izan zuen. Baina bai politika kontua ere bada. Ardura ere ez da norberarena bakarrik. Hori, besteik. Niri esate batako zuk esan dezun hortan, iruditzen zait, 10 euroko diferentzia hori importantea dela. Baina, sartu behar izan zenitun orduen diferentzia, alegia, horta jartzeko, nik uste dut asko zen importanteagoa dela. Eta hori, kendu daiteke. Ze hori lortu egiten da, kentzea. Beira, ni etxean 13. naiz eta badaukat laboratorio bat danetik ikusteko. Eta esate bateako, anai batek, behin esaten dit. Periodiko ateatzen dituan artikulu itetik bat ez ziaten ditzen. Arrapatzen dira, baina ez dakiat zertaragoan. Eta galdera, noiztik hasi eiz euskaraz irakurtzen. Honi beti, nik sekula ikusi gabe, euskaraz ezer irakurtzen. Ohartu gabe, hortan egon da, irakurtzen dezu gauzatxo bat, beste bat, letrero bat, eta izert, poliki, ohartu ere egin gabe, euskaraz irakurtzen oitu. Beraz, hori egin daiteke. Baina hortarako jarri behar dezu jendea irakurtzen. Eta ez bakarrik hori, baizik eta irakurtze horrek izan dezala sari bat. Besteik ez baldin bada, onespen bezala. Zuri onesten baldin bazaizu, zuk egin dezun zerbait, sari bat izan dezu, eta hortan, nik uste dut, definituta dagoela aspalditik sariak nola funtzionatzen duen tximinotan ere bai, Beraz, badago hori egitea. Besteik? Beste norbait? Bai. Si nos puedes contar un poquito más sobre el caso de Manuel Arriandiaga. ¿De? Manuel Arriandiaga, porque creo que es ejemplar para mostrar que una lengua no sirve a la comunicación. Una lengua fundamentalmente sirve para la satisfacción y la existencia. Luego te cuento la respuesta. Manuel Arriandiaga ez dakit ezagutzen duzuen. Euskaraz ere idatzi zuen, gaztelania zan nahiko kritiko literario eta literaturaren historia, batez ere batxileraton eta erabiltzen zen liburu baten egilea nahiko famatua alderdi hortatik eta horrela. Euskara zan garbizale amorratua. Kalkulatzen da guztira 8.000 hitz asmatu zitula.
Euskeraz nola egin behar zen, nola egiten zen gaztelania, euskeraz gaizki eta nola egin behar zen ondo. Kalkulatzen da, 2000 hitz manejatzen ditun hiztun bat, bere hizkuntzan oso zehatua dala. Argia eta dala. Eura zen, 4 gizon argi aina. Orduan, horrek ze arraiotarako balio zuen. Horrek sortu zuen hizkuntzak. Baina, beste gauza bat eduki behar da kontuan. Batez ere, nik uste, hizkuntza txikietako itzulpenek hizkuntza edadura txikiko hizkuntzek eduki duten arazo nahiko orokor bat da garbizalekeria. Ez da guregan bakarri gertatu. Garbizalekeria problema handia izan dute eta oraindik dute Irlandan. Oraindik handia dute. Handiagoa itxura denez, ze oraindik folioetan eta dabiltz, Islandian eta Faroe uhartetako hizkuntzan. Eta suedieraz ere uste dut badagola, ez nago oso seguro horrekin, baina bestekin bai. Eta pixka bat iruditzen zait, arazo hori badugula. Hizkuntza guztietan izan die horrelako problemak. Nik ez dakit, esate bateako, hebraiera ze problema egongo dien. Baina badakit, esate bateako euskerara egin zen itzulpen batean, kereten itzulpenean, euskerazko itzultzailea egon zen, aritu zen desente hebraieraz oso ondo zekin batekin, eta itxura danez, kereten idazkera oso gogorra izan da hebraieraz irakurtzen duten entzat, eta horrela. Eta pixka bat, alderdi garbizalekeriaren aldetik edo ziren komentarioak. Ez dakit zertan dan, baina problema badutela bai. Eta hori bezala nik uste dut ze askotan. Hizkuntza batez ere edadura txikiko hizkuntza askotan izan dutela arazo hori. Txinoz izan zuten arazo hori bere garaian. Kumarajibak eta itzultzen zutenean, batez ere Kumarajibaren aurrekoak itzuli zutenean, itzulpena hartzen zen oso gauza txar bezala. Baina, behira, oantxe gogoratu naiz, badago kaso bat, ez dakit guretzat oso aplikagarria den, baina harrigarria bada. Japonesa. Japonesa etorri, japoniar literatura. Literaturan bere biziko eragina izan du hasieratik itzulpenak. Japonieraz etzan idazten, baina txinerazko testuak nola ideogramak eta ziren, ideograma jakinezkero, zu badaukezu hori irakurtzea, jakin ze esaten duan, eta esan zure hizkuntzan. Orduan, japoniar eliteak txinatik ekartzen zituen testuak eta testu horiek irakurtzen zituen. Japonieraz idazteko, zeinu horiez aparte, badaude 2 silabario. Silabario horien hasiera izan zen, nola txinoak ez du hitzen deribazioa handirik, oso gutxi du, eta japoniera berriz, pixka bat euskera bezala da, oso deribazioa handia du, eta gainera hitzen ordena desberdina da. Orduan, lehendabiziko egin zutena izan zen nola ze ordenatan irakurri txinatik ekarritako testuak. Eta orduan zenbakiak. Azpian, zeinuen zenbakiak. Lehendabizi hau, gero hau, gero hau, gero hau. Irakurri. Eta gero atzizkiak. Geroago, zehazko txinerazko zeinu bakoitzaren azpian, edo ondoan, uste bat jartzen zela azpian ezkerreta eta beste azpian eskuita. Atzizkiak edo aurrizkiak. Horrenak. Eta horrela jarraitu du, eta gaur egun oraindik asko hitz egiten da, asko idazten da, edo beren idazkeran, zeinu asko daude txinotik hartuak.
zeinu horietako askori, kritikatan eta deitzen diote kutsatxoak, kutsatxo politiak, pitxi kutsak. Zergatik, badakitelako horik batez ere pareka baldin badijoaz, garrantzizko zerbait dela. Baina ez dakite esakto zer. Orduan, irakurtzen jarraitzen dute eta gero, testu inguruaren arabera edo asmatzen duten zeri buruz ari den. Pixka bat, gogoratzen baldin bazate batzuk etzate gogoratuko, baina 80 garren urte inguruetan eta nola parreiten genuen administrazioko hizkerari buruz hitz handia bai, bosdurokoak, baina ez ziela ulertzen jendeak ezekila ze arraio esaten zuten haiek. Ez hori bakarri, baizik eta ateratzen zidan zerrenda batzuk, esaldiaren hasiera, esaldiaren erdia eta esaldiaren bukaera, eta nahi ez zenun kombinazioa egin, eta ematen zuen gaztelania edo otezan. Bueno, hori kritikatzen aritu dira, gaina bi tradizio daude. Batetik ipui eta poesiaren tradizioa, idazteko moduan, eta beste aldetik, gainantzekoa literatura nagusia eta jakintza. Bueno, jakintzako testu horri, testu mota horri deitzen diote, edo idazkera horri deitzen diote translationiz. Itzulpen hizkuntza. Japoniako idazle modernorik handienak, Yukio Mishima, esate bateako, egon dira horren guztiaren kontra, eta ez dute lortu hori kentzerik. Gero tradizio itzulpen asko egin zielako hasieran holandesetik eta gero inglesetik, baina seitun antzematen omen da testu mota bat eta bestea. Eta badago liburu bat Mizumura, Minae Mizumurarena, gai horri buruz hain zuzen, eta esaten du, orain ari dala pixka bat aldatzen, batez ere konsumoko literatura, konsumarrunteko literatura horrek jarraitzen duelako pixka bat ipuietako eta poesiako eskola horri jarraitzen diolako, eta ordu nahi dala orainia gainditzen edo pixka bat problema horri irten bidea ematen. Beraz, badaude horrelako problemak sortzen dienak gehien bat itzulpenaren inguruan. Bueno, barkatuko ez, baina esan diate ja bukatu behar degula. Bale. Ordua iristi da, eta beste bat arte esatean joen, baina datorren urte arte guk behintzat ez du beste ziklorik egingo. Hau da azkena. Bueno.